Jongito haundi bat. Hortzak erotzen dira. Baina hortzak zer egin behar da, egunero, hortzekin. Garbitzu ez da. Zeinak garbitzen ditu hortzak, egunero. Eskualtza ez ala. Asko. Zuek hortzak garbitzen dituzue. Baina guk ere bai. Lehen da bizi, eskuila hartu. Saldu, bazkaldu eta afaldu ondoren beti garbitortza ezaztu. Eskuilan pasta emanda ahoa ongi ireki ispilua dabadadu. Mugi gora bera ezker eskuin garbi-garbilak erakutsi. Mugi gora bera ezker eskuin garbi-garbilak daba-daba-daba-dui. Gozaldu, bazkaldu eta afaldu ondoren beti garbitortza ezaztu. Eskuilan pasta emanda ahoa ongi ireki ispilua dabadadu. Mugi gora bera ezker eskuin garbi-garbilak erakutsi. Mugi gora bera ezker eskuin garbi-garbilak daba-daba-daba-dui. Gozaldu, bazkaldu eta afaldu ondoren beti garbitortza ezaztu. Eskuilan pasta emanda ahoa ongi ireki ispilua dabadadu. Mugi gora bera ezker eskuin garbi-garbilak erakutsi. Mugi gora bera ezker eskuin garbi-garbilak daba-daba-daba-dui. Mugi gora bera ezker eskuin garbi-garbilak erakutsi. Mugi gora bera ezker eskuin garbi-garbilak